jendetza batu da gaur altxasun, zazpi espetxeratuen kaleratzea exigitu eta herriak pairatzen duen kriminalizazioa salatuz altxasu goiburuarekin burutzen ari den manifestazioan. Nola zaudete, senide bezala Jonan zure semea atxilotu dute, nola zaudete? Ba, oso kezkatuta, bai. Kezkatuta, lurjota eta babes gabe, ba, egoera honen aurrean. Babes gabe gaur ezin dut esan, ezta? Zeren sekulako babesa izaten ari gara, herriaren aldetik, nabarmendu nahi dugu, ba hori, eta eskerrak eman nahi dugu, bertaratzen ari den eta bertaratu den pertsona guztiari, alde horretatik bai, babesa, herriaren partetik babesa jasotzen ari garela, baina beste alde batetik sekulako marroia daukagu, sekulako arazoa daukagu, larria, eta kezkaturik, oso kezkaturik gaude, bai. Hola dago herria, bueno, zazpi espetxeratuekin eta herriak pairatzen duen kriminalizazio honen ondorioz. Ba, herria esango genuke dagoela hautsita, esan edut oso minduta eta indartsu aldi berean, ze erabateko batasunekin gabiltza eta ez dugu besterik. Batzuk saiatu egiten dira iragana orainera ekartzen eta guk etorkizunera begiratzen dugu eta gure etorkizun horretan ez dago honelako zapalkuntzarik, ez dago guardia zibilarik Euskal Herrian eta ez dago arrazoirik hain zuzen ere adierazpen librea adierazteko. Hasiera batean banaketa apur bat egon bazen ere, gaur gobernuko aldaketaren gobernuko guztiek bat egin dute gaurko deialdiarekin, esan daiteke aldaketan batasuna dagoela eta indartsu dagoela. Beste desadostasun guztien gainetik importanteagoa den kontu bat, eta da, egoera larri honen aurrean bat egitea, esatea nahikoa dela, esatea altxasu bakean utzi behar dutela, esatea bakean utzi behar dutela Nafarroa, eta bereziki gazteak, gazten berehalako askatasuna eskatzea. Eta horretan, ados egon gara eta ados egoten jarraituko dugu. Hemen ez da ezer bukatzen. Lan asko beratzen da gazteak etxera tartzeko eta postu diguten girua eta irudia berreskuratzeko. Justizia lortzeko altxasun nahi ditugu. Eskerrik asko.